Bueno, Inigo Eskerbenako 22 urteko mutiko bat da, kirolaria, eta bueno, hori da, kirola gustatzen zait, mendira ibatea, lagunekin egotea, eta ez dago gehiago. Mendika, bueno, 22 urteko mutira da, kirolaria, ikaslea baita, eta bueno, denetarik egiten saiatzen duen mutikoa, esan daiteke. Donarekin joatzen da, bakarrik bi alditan joan nintzen berarekin, baina, bueno, agian, ez dakit, 10 urteekin edo 9 urteekin goratzen naiz berarekin joatea, errepide bizikletarekin. Eta, bueno, oso horiztapen politak ditu egun horretaz, eta argazki bat ere. Eta, bueno, gero ere, lagunekin erdian, beti da nik egon gara bizikletan, baina, bueno, errepideko bizikletan Aitonarekin. Lasterketak egiten txirrindularitzan hasi nintzen 2012 urtean uste dut. Futbolako denboraldia amaitu nun eta bizikletan hasi nintzen. Eta gero ja, kadetetak juveniletan Trafagako klubean egon nintzen, Autonerbion Renault klubean. Eta gero ja, amateur mailan, urte bat Fundación Euskadin egon nintzen, eta bi urte Lizarte. Eta ja orai, 2008an Movistarren lehenengo urtea da. Ontsi baten gainean, 2011an uste dut izan zela. Lehen aldiz jaitsi nintzen klubela, lehen erore zegoen ia jendei, hausokide batek komentatu zean, barron egiteko aukera Zierbena zegoela. Beste kide batekin hasteko idei hartu genuen, eta irailean jaitsi ginen, eta hor daukat hori txopen hori. 2011an hasi nintzen, eta horretik gara, behen mailetan aritu nintzen, infantil mailan, kadete jubineetan, eta hor klubeko gazteekin edo nire kideak zirena. Eta gero 2011an irailean, lehenengo talde kontrolatxaleekin aritu ginen, berak esan zigun gurekin lan egiteko asmoa zeukala, eta lan hori ondo ginez, taldean egoteko aukera genuen eskala, eta lan ondo genuenez, hor gutxienez, burua sartu genduen lehenengotan eta orain arte. Egunean, asteretik ostiralera, gimnasioa denez, bi ordu tardi, entrenamenduaren motaren arabera. Eta gero asteburuetan, horretara juten garenez, azkenean bi ordu tardi, entrenamendu apurtxo bat gozatzen bada, 3 ordutara heldu daiteke, baina, arraroa da. Hau txirrindularitzan oso zaila esatea, egun batzuetan 6 eta 7 ordu entrenatzen dut, beste batzuetan 2 ordu rekuperatzeko. Beraz, normalean entrenamenduak ordu tardi edo 2 ordutik 6-7 ordutara joaten dira. Berdin egiten dugu, baina aldatu egin badut, adibidez, bihar 2 orduko entrenamendua du. Eta gaur 6 ordukoa. Eta gaur eguraldi txarra egiten du, gaur egiten dut errekuperazioa 2 ordu, eta bihar eguraldi hoberekin 6 ordu. Hori daukagu flexibilitate hori aldatzeko. Eta entrenamendu aldatzen berbera mantentzen dugu, berdin dio euriari badu, gaizea edo dena dela. Hemen adibidez Zierbenan itxusi badago edo ateratzeko zerua dago, Portugalez juten gara entrenatzera, baina ez da entrenamendua batera aldatzen. Orain adibidez, egiten dugu, ez dakit, asko gustatzen zait mendira joatea, beraz asko joaten da mendira ibiltzera edo korrik egitera, gero ere piztina joaten gara, gimnasiora, eta hori kore asko, mountain bike, egiten dugu asko, normalean goizean egiten dugu gauza bat, eta arratsaldean beste bat. Teoriak dio, oso garbi jan behar dugula, arroz asko, pasta asko, oi asko, eta hori edozein kirolari jaten duen dieta berbera. Alia da, potentzia mantendu behar duzu, baina pisuarekin batio kiloa egiten da, eta adibidez igoeretan, pisua oso importantea da, pisu gehiago baduzu, grabitatea bere lan egiten du.
Venga, a ver. Roglic, Pogačar edo Landa. Inigo bota ahortzan. Pogačar. Hori esan daiteke? Bai, Aukerari gabe, amairo esateko tanengoen. Joe. Errepikatu aukera, mesedez? 7, 4 edo 5. Bost. Bai. Euskarria. Ezta? Ez? Gura? Txopa. Txopa da, bai. Bai. Esatu behar dut estropada berriro baite ben ikusten dudanean, esatariak nola ditzen dira. Urdaibai. Azkar esan duzu. Norke hasi, ondarribia. Ondarribi, bai, Urdaibai Ondarribia, izena antzekoa da, bai. Ziruen abigarren. Bai, Ez, ikusi nuen, baina. Petoa. Buzoa. Platanitoa. Hostia. Platanitoa. Platanito, Bai. Hostia, nuen inoiz entzun. Amairu. Zuzena da. Txakagaldia. Oso ondo. Bai, txakalaldia esaten da. Bai. Laguntzaile, gregario, ala morroi. Morroi. Giroa nahiko ona da. Nahiko zuena, talde honek badaukan ezaugarririk kaskarrena, hainbat pertsona kanpoa dauzkagula, eta ezin garela, egunero talde osoa batu. Baina, gutxienez denboraldi osoan guztiok batera daude, eta, giroa nahiko ona da, esan da. Oso ona da. Egia esaterako, urtean zehar kontzentrazio asko egiten ditugu, eta elkarrekin batzen gara, eta oso giro ona dugu, eta ni pentsatzen dut, horrelako kirol zailetan edo gogorretan, arrauna edo txirrindularitzan, giro ona ez badago taldean, zaila da. Ze guztiok asko sufritzen dugu, eta gero behar dugu giro ona egotea, ondo pasatzea eta hori. Pizkat deskonektatzeko, beraz hemen oso ona da. Izarra baino, hori bakoitzak jakingo du izarra baden edo ez. Baina bizikletatza oso ona da. Gainera, juvenil mailetik haiekin gaude, beraz, hurbiltasun ere daukagu orain dela asko, eta, asko errestu zuen horrek. Baina bizikletatza oso ona da, azkenean badakite gu gazteagoak garela, esperientzia gutxiago daukagula, eta daukaten esperientzia guri transmititzen digute, eta, hori eskertzekoa da. Eurekin. Esaterako oso ona da, adibidez, Valverde dago, da pizkat leyenda bat txirrindularitzan, eta gero ezagutzen diozu eta oso mutil normala da. Eragina izan du, azkenean, entrenamendua martxotik aurrera, dena onditu zenean, izugarrizko kristona izan zen, arrolari bakoitzak ergometratxera gara eraman izan zuen, pesak egiteko aukera, batzuk etxean zeukaten, baina gero beste asko egin, esaten moduan, salvezekin pueda bat izan zen. Eta, gero ekaina aldu genean, berriro horretara juteko aukera esan gendun, eta, denbora aldezteko, gara izeldu ginean. Baina, denboraldi, berezia izan daitekela esan dezakegu, baina, besteak baino gogorragoa izan da. Eragina izan du, batez ere, fizikoki eragina izan du, etxean egon gara, baina ere mentalki oso zaila izan da, azkenean, zen erraza lasterketak preparatzea, zenekien lasterketa egingo alzen edo ez. Beraz, eguna llegatu arte, zenekien egingo bazen, beraz, mentalki oso zaila izan da, eta forma hartzea zaila izan da. Beraz, denboraldi gogorra, baina, niretzat important. Presioa bakoitzak bere buruari jartzen dio, baina azkenean maila altuan egoteko taldea da, eta egia da emaitzak
ateratzen ez direnean, bakoitzak, presio hori dauka, ostras, zer gertatzen ari da, emaitzak ateratzen ez diala, eta zerbait egin behar da, baina ez da presio txarra, azkenean guri, plus hori emateko balio dugu, presio horrek. Bai, presioa dago, baina azkenean nire ustez presio handiena bakoitzak ipintzen duena da. Nik ez dut sentitzen taldetik presio asko, baizik eta apoiatzen diate, baina badakit erresponsabilitate bat dudala eta gauzak ondo egin behar diela. Eta bestei berdina gertatzen zaie eta... Indikan helburu, urteak pasala, hobetzen jutea. Urtero aurrera pausu bat emotea eta esperientzia hartzen jarraitzea. Eta gero taldearen helburua pasan urteko denboraldia gutxienez berdintzea eta hobetzen saiatzea bai ligan, bai txapelketetan eta gero bai takontxan. Inigo pertsonalki, helburua da txirrindulari hobea izatea, askoz hastea txirrindulari moduan. Eta lasterketa hoberenetan parte hartzea, eta uste dut urtean itzuli handi batean parte hartu izan algo dudala, beraz hori izango da helburua eta ondo egitea. Eta taldearen helburuak beti irabaztea da, edozein lekutan irabaztea. Horien bidea egiten ari dira, ez dakizen batutea matxan Euskotore Liga, gure liga maila parekatua dago, eta gero bizpahiru urte atxera botata, beste bigarren mailako liga sortu zuten, eta liga, eta beste zortzi beratzi talde dauz, baina liga hori talde gutxiagorekin sortu zuten. Beraz, talde gehiagotea eta gero arran elkartek beste emakumeen traineru bat sortzea, arrera pausok dira. 2016an kontxan lau emakume talde bakarri zeuden aurten gu bezala, sortzi gauz, aurrera pausoak dira eta nik uste denbora pasala aurrera pausoak ematen jarraituko dute eta gizonek eman dugu moduan bere aurrera ingo dute kirol honetan. Gaur egun txirrindularitzan emakumeen mundua apur bat txoratuta, eta gogotsua. Batez ere langilea eta gero, ez dakit, gustatzen igoerak gustatzen zaizkit eta lasterketa luze-luzeak. Nagoa hemen dugu lara, egun txarroik pasata gero eta hainbat zure gainean jauzita gero, pena merezi izan duela. Hainbat denbora eta hainbat entrenamendu ordu pasa hori irabazteko. Sensazio ez dakit oso ona da eta sentitzen duzu hori lan guztiak sentioa daukala eta ez dakit, konfiantza ematen dizu eta berriro irabaztea nahi dozu eta hori da zirkulu bizioso bat da. Aldan dena irabaztea. Azkenean lehentzeko gaude eta alik eta lehien irabazteko entrenatzen gaude. Nire ametsa izango zen Frantziako Tour irabaztea eta Joko Olimpikoak irabaztea. Ametsak izan behar ditugu. Eta ametz mankala. Horain arte talderekin egon diren moduan jarraitzea eta espero dugu alik eta bandera gehien ekartzea. Eskerrak eman eta espero dut gauza politak irabaztea edo gauza politak egitea txirrindulari munduan eta guztion artean egitea eta konpartitzea.